Ongi etorri guztioi eta mila esker gaurko prentsaurrekora etortzeagatik. Gaurko prentsaurrekoan Gladys sariaren berri emango dugu, bere bigarren edizioa, eta nirekin batera baita ere maikidek eta baditut, lehenik eta behin Lore Arakistain Aizpiri, .euseko marketing zuzendaria, eta nire eskerrean Olatz Arbelaitz Gallego informatikako fakultateko berdintasun batzordeko kidea da bera. Eta baitare gurekin badago Danobat grupeko Iker Usabiaga, gero gurekin egongo da, gestio sozialeko zuzendaria da bera. Zer da Gladys saria? Izena bertan eta dago saria bada, baina era berean sensibilizazio ekimen bat ere bada. Ingurune digitalean lanean diharduten emakume gazteak, emakume mundu teknologikoan, emakume euskaldunak eta mundu teknologiko horretan lanbide eta proiektzio dutenak eta esparru horretan dauden emakume horiek saritzea du helburu, baina zertarako edo zein dan horren arrazoia. Hain zuzen ere, esparru honetan, teknologia eta zientzia eta teknologiaren esparru honetan emakume erreferenteak sortu nahi dugulako, eta baita ere Gipuzkoa lurralde honetan industria sektorea dauken garrantziagatik eta STEM bokazioak ere sustatu nahi ditugulako. Eta horixe da nagusia. Bigarren edizioa martxan jartzen dugu, hain zuzen ere lehen edizioan, lehen iaz martxan jarri genuen eta benetan arrakasta handia lortu zuen. Hortaz, bigarren edizio honekin sensibilizazio ekimen honen bitartez ezarritako helburuak eta lortze aldera jarraituko dugu Gladys sarian proiektzio hau ematen. Eta edizio honetan ere, esan beharra daukagu, Gipuzkoako Foru Aldundia ere bidelaguna izango da, zalantzarik gabe. Eta bi arrazoi, besteak beste nik bi arrazoi aipatuko nituzke, alde batetikan Gladys sariak dituen helburuarekin bat egiten dugulako, eta horretarako Euskal Herriko Unibertsitateko ordezkariekin eta hitzarmena sinatuta dugu, helburu horiek lortze aldera. Baina baita ere Gipuzkoako Foru Aldundiak berdintasun organoaren eskutik, 3. berdintasun plana indarrean du, eta 3. berdintasun plan honen baitan Gladys sariak bat egiten du bi helburu eta bi lerro estrategikoekin. Alde batetikan emakumen ahalduntzea, eta bigarrena gizartea eta ekonomia eraldatzeko eta nahi horrekin eta berdintasuna bermatzeko. Baina baita ere, eta beste arrazoien artean, Gladys Destal figura ere nik azpimarratu nahiko nuke, bere figura gogora ekarri, emakume informatikaria eta aktivista, eta modu injustuan hil zutelako, eta ikusten dugu Gladys sariarekin bere memoria gordeko da, nolabait, eta luzaron gordetzen da, eta eutsi egingo zaio baitare Gladys sari honen bitartez. Nik helburuak eta pixka bat gure parte hartzea azalduta gero, nik gogoeta bat partekatu nahiko nuke. Eta gogoeta da etorkizuna teknologikoa izango dela, neurri batean orainaldia ere teknologikoa den bezala. Esparru honetan lan eskaintza handia eta handitzen doa, baina bai ikusten da hor badagoela arrakala baita ere gaur egunen dagoen profesionalen kopuruan, eta datuak nolabait baita ere ondoren nire maikidek emango dute. Baina, badauzkagu datuak zentzu horretan, adibidez lanbideko enplegu prospektiba behatokia berak ematen duna, eta egiten duen prospekzioa datorren hamarkadean, eta hamarkadan horretan bai ikusten da hazkunde bat lan eskaintzan, zientzia eta teknologiaren lan eskaintza 12%. Baina ez hori bakarrik, baita ere enpresek bat egiten dute informatikariak, elektronikoak, matematikoak eta behar direla premia handia dagoela. Gainera, aitortzen dute lan kontratuak oso egonkorrak direla, ordainsariak nabarmenak direla, eta hor ikusten dugu berdintasun organoaren ikuspuntutik
emakumeok ezin dugula teknologia tren hori galdu. Hori oso importantea da. Zergaitik esaten dugu hau, teknologia esparruan nabarmena da dagoen genero arrakala. Eta arrakala horretan, ikusten dugu, nolabait aurre egiteko ezinbestean, gaur egunen oso errotuak dauden genero rolei aurre egin behartzaile. Rol nahiko oztopatzaileak dira eta nolabait eragina handia dute emakumeen eta gizonen bereizketan. Hortaz, ikusten dugu eredu berriak behar ditugula, eredu berriak sortu behar ditugula, biztaratu, aukera berdintasunean nolabait eskaini baitare datosten belaunaldiei. Hau, gogoeta hau nun oinarritzen da edo ze datotan oinarritzen dira, badaukagu gaur egunen Europako genero berdintasunaren indizea, estaduak eta nolabait baitare konparatzeko eta ranking batean ateratzen direnak 2020 urtetik ona baitare Euskadi 3 lurraldek eta sartzen dira indize horren kalkulu horretan eta nabarmentzen da bai formazioan eta baitare lanbide aukeratzerakoan emakume eta gizonek egiten dugun edo daukagun bereizketa. Indize horretan eskala baten barruan sartzen da, 0 berdintasun eza adierazten du eta 100 parekidea, Gipuzkoarentzat 58 puntu ateratzen ditugu, hor ikusten da benetan dagoela bereizketa eta bide luzea daukagula. Erakundeok ardura handia daukagu, zentzu handi batean, baina baita ere beste bi eragilek ere identifikatzen dira, hain zuzen ere, bai familiak eta bai hezkuntza alorrean orientatzen eta betetzen dugun rolagatik eta nik azpimarratu nahiko nuke sensibilizazio ekimen hauekin batera baita ere eragileok daukagun ardura. Eta besterik gabe, esandakoarekin hitza pasatuko diot, hain zuzen ere, Loreari. Eskerrik asko. Eskerrik asko eta egunon. Eskerrik asko zer baino lehen puntu zen izenean lehen edizio baten ostean bigarren edizioa, Gladys sariaren bigarren edizioa posible egin duzuen guztioi. Hasteko iaz sari honetan hautagaitzak aurkeztuz, kalitate eta kantitate izugarri honeko hautagaitzak aurkeztuz, ilusioa aurkeztuz, sariketa honi zentzu eman zioten hautagai guztiei. Eta eskerrak bestalde bidaide ditugun erakunde guztioi. Euskal Herriko Unibertsitateko Informatika Fakultateari elkarlan honegatik, Gipuzkoako Foru Aldundiari hasieratik eskainitako babesagatik eta lagun izateagatik bide honetan eta bigarren edizio honi ere bide emateagatik eta ezinbesteko laguntzaile diren Danobat Group eta Euskal Herriko Unibertsitateko berdintasun zuzendaritzari. Puntu eusek Euskal Gizartearen transformazio digitalean egiten du lan eta transformazio horren nolakotasunari ematen diogu garrantzia, hor jartzen dugu fokoa. Transformazio hori nola ari den gauzatzen. Eta horregatik da horren garrantzitsua guretzat Gladys saria. Transformazio digitaleko garaia bizi dugu, baina era berean gizartearen hainbat balio aldatzeko ahaleginen garaia ere bada hau. Berdintasuna lehentasuna da, emakume eta gizon arteko berdintasuna, eta bi transformazio hauek ez dira eskutik alduta gertatzen ari. Genero arrakala ingurune digitalean agerikoa da, emakumeok kontsumitu egiten dugu gizonek sortzen duten teknologia, gizonek sortzen duten internet, eta ez dugu hor parte hartzen. Ondorio sortzen dugun ingurune digitala honek gizarteak dituen aje eta akats, sesgo eta matxismoak bersortu eta batzutan potentziatu ere egiten ditu. Horregatik da horren garrantzitsua emakume begirada txertatzea ingurune digitalean, eta emakume begirada txertatzeko emakumeak behar ditugu bertan lanean. Emakumeak teknologia sortzen, transformazioa gidatzen, eta horretarako emakumeak behar ditugu fakultateetan, lanbide heziketan, informatika eta teknologiari lotutako ikasketak gauzatzen. Eta horregatik da garrantzitsua Gladys saria eta horretarako sustatzen dugu sari hau. Gizartea zentzu horretan aldatu eta emakumearen presentzia areagotzeko. Gladys sariaren beraren helburuak 3 dira nagusiki, alde batetik emakumeek egiten duten lana aitortu nahi dugu, bestetik emakumeen ibilbidea saritu eta proiekzioa sustatu nahi dugu, eta azkenik erreferenteak eskaini nahi ditugu.
Gladisariak ingurune digitaleko edozein arlotan lan egiten duten emakume gazte euskaldunak bilatzen ditu, emakume horien bilari gara eta animatu nahi ditugu emakume hori guztiek haien hautagaitza aurkeztera. Era berean, gertukoak proposatzera ere, gonbidatzen ditugu senitartekoak, lankideak, lagunak ezagutzen dituzten emakume hori proposatzera, izan ere Gladisarian norberak bere hautagaitza aurkeztu dezake, baina beste norbait ere proposatzea posible da, badakigulako batzutan norberari kostatzen zaiola hautagaitza aurkeztea. Aurkezteko epea ekainaren 20an amaituko da aurten, saria 3.000 eurokoa izango da, iaz bezala eta oinarriak gladisaria.eus webunean aurkitu daitezke. Hautagaitzak errepikatu daitezke, iaz hautagaitzak aurkeztu eta sariri jaso ez arren, oraindik baldintza bete dituenak badu aukera aurten saria eskuratzeko, eta bestetik bada berrikuntza bat oinarrietan, hautagaiaren egoera pertsonalek ibilbide profesionalean izandako eragina aintzat hartuko da. Zergatik diogu hau, pertsona erreala bilatzen ditugulako, pertsona emakumeak haien gaitasunekin, haien arrakastekin, baina haien zailtasunekin, pertsona eta referente errealak. Azken urteetan ari gara entzuten, nola adimen artifizialetan oinarritutako lan hautaketa prozesuetan genero marka, zaintzari emandako denbora, baztertzaileak izaten ari diren emakumeentzat, eta horri ere egin nahi dio aurre Gladisariak. Hori horrela, eskerra guztioi eta animatu parte hartzera, ia asko besteko hautagaitza, kalitate, kantitate eta ilusioa jasotzen dugun, eta udaren bueltan etorriko gara emaitzarekin. Nik informatika fakultateko kide bezala ere, adierazi behar dut zein garrantzitsua dan Gladisaria bezalako ekimen bat guretzat, eta pozgarria hemen zuekin egotea bigarren ekitaldi hau aurkezten. Ze izan ere informatika fakultatean urteak daramazkigu, hemen aipatu diran genero arrakala hori pairatzen, urte asko egin ditugu, 15%tik bera izan dugula emakume matrikulatuen kopurua, iazko azkeneko ekitaldian 19%raino igo da, baina ez da aldaketa handia, eta honek ez dauka eragina soilik informatika fakultatean, honek eragina dauka gizarte osoan, azken finean, horiek izango dira gizarteratuko diren informatikariak eta esparru digitalean lan egingo duten emakumeak, beraz, asko ze emakumeek oroar aukera galduko dituzte esparru digital horretan egoteko, baina beste aldetikan gizarteak ere galduko du emakume horiek egin dezaketen ekarpena eta ez da gauza isolatua hau mundu mailan gertatzen den zerbait da eta ez soilik informatikarekin aipatu da bezala ingenieritza eta gai teknologikoekin gertatzen da oroar, baina agian informatikarena esango nukenik berezia izan dela edo neurri batean, esango nukenik hasieran informatikaren bizitza osoan edo nahiko gai berria ez da berria, baina den arren bizitza osoan emakumeak egon dira beti naiz eta noski argazkietan gizonak gehiago agertu dian Eta izan ere hemen, informatika fakultatean duela 45 urte informatika irakasten hasi zenean bertaratzen ziren gizon eta emakumeen kopurua antzekoa zen. Garai hartan ez ezaguna zen informatika, ez zeukan estereotiporik, Ordutik hona gauza asko aldatu dira, ez dakit zein den aldaketa honen arrazoia, aldatu da izena, garai batean lizentziatura zen, ingenieritza izatera pasatzen, baina baita ere, esango nuke ogibidea ezagun dela eta medioetan, pelikuletan eta eman zaigun irudia oso markatua eta estereotipatua izan da, alegia gizonezko bakarti, frikia, niri behintzat, inondik ere erakargarri egiten etzaidan eredu bat, gero
gaztetxoak erakarriko ez dituena, ez? Guk informatika fakultatean jakin badakigu hori ez dela horrela, ez? Informatikariak taldean lan egin behar duela, ez? Komunikazioa ezinbestekoa dela, gauz asko, eta horregatik urteak daramazkigu, pixka bat saiatzen, ez? Orientatzaile horietan edo beste, ez? Modu batzutan eragiten. Eta testuinguru horren barruan sartzen da Gladys saria, ez? Pixka bat, emakumeek egin dezaketen ekarpena saritu eta bestalde erreferenteak sortzearen ideiatik. Izan ere, nik uste dut gutako edo nork, ez? Askoz errazago irudikatzen duela bere burua nonbait, bertan ikusten dituena bere pareko ikusten baldin baditu, ez? Alegia, ni ziur nago, gaur egun askozen eskageagoak irudikatzen duela bere burua bertsolari edo futbolari, orain dela 20 urte egiten zutenek baino, ez? Eta, espero dezagun, ez? Gladys saria prozesu horretan bide bat izatea, ez? Testuinguru horretan, lehenengo erreferentea Gladys bera izan zitekeen, ez? Esango dugu, Gladysek ez duela zer ikusirik estereotipoarekin, ez? Aipatu den bezala, emakumezkoa zen, informatika fakultatean ikasi zuen, 3. promozioan, 1978an bukatu zituen ikasketak, horrez gain, ekologista, ekintzaile, antinuklearretan ekintzailea, analfabetismoaren aurka borrokatzen zuen, euskara ikasten zuen, eta hiltzutenean ari zen programatzen Donostian zegoen lehenengo ordenagailuetako bat. Beraz, Gladys izan zitekeen gure lehenengo erreferentea eta jende askorentzat erakargarri izan daiteken erreferente bat. Eta dudari gabe horrelako ekimen batek, ura omentzea baino gauza hobeagorik ezin du egin, ez? Orduan, nik uste dut .eus eta informatika fakultatean ideia hau sortu zenean argi zegoen gauza bakarra zen sariak Gladys omendu behar zuela gerora, ez? Etorri zen lanketa eta forma ematea, ez? Zein adinetara mugatuko dugu, ze izango da gaztea, ze izango da eta holakoak, eta baita ere bide lagunak bilatzea, ez? Izan ere, lehenengo Foru Aldundira jo genuen, eta EHUko berdintasun zuzendaritzara ere, eta ondoren Danobat Group agertu zen, benetan ezinbesteko izan direnak, ibilbide hau posible egin alizateko. Nik ere eskertu nahiko nuke, bai lehenengo ekitaldian eta baita bigarrenean egotea, ez? Hori horrela izan dadin. Iazko ekitaldiari begira, aipatu da, ez? Hautagai asko izan genitxula, egia esan, lehenengo ekitaldi batek beti kezka bat dakar, eta ikusi genuen, 23 pertsona, esparru digitalean lanean ari diren 40 urte zazpiko 23 pertsona aurkeztu ziren sariketara. Sari duena bakarra izan zen, baina epaimaiaren esanetan asko ziren kalitate, saria irabazteko merezimendu osoa edukiz ezaketenak. Aurkeztu ziren hoien artean, gehienak ia 180 urtetik gorakoak ziren, hori normaltasun baten barruan dago, izan ere ibilbidea eta proiektzioa saritzen dira, baina 20 urtekoak ibilbide laburra dauka oraindik, ez? Eta esango genuke erdiak gipuzkoarrak izan zirela, eta baita erdiak izan ziren gutxi gorabehera informatika ikasketak egin zituztenak, nahiz eta beste lurralde batzutako jendea, edo beste ikasketa batzuk, telekomunikazioa, edo fisika, edo antzekoak egin zituztenak, zeuden. Baina guztiak esparru digitalean lanean eta ekarpen bat egiten, ez? Noski, orain zabalik dago izen emateko, aurtengo ekitaldira aurkezteko epea, eta espero dugu horiek guztiak, saria irabazi ez zuten guztiak berriro aurkeztea, eta baita iaz animatu ez zirenak ikusita, horako masa egontzala aurrekoan, hontan animatzea, eta lehenengoz honen berri izan dutenak ere, ez?
sariak irabazle bat izan zuen, irabazle hori Ane Iturtza eta Agirre izan zen, hau gaztexeagoa zen, etzen 30 urtetik gorakoa, Donostiarra bera, informatika, ingenieritza eta enpresa administrazio eta zuzendaritza gradu bikoitza ikasitakoa, eta Microsoften lanean diharduena gaur egun. Epaimaiak azpimarratu zuen, horretaz gain, bere dinamikotasuna, eta informatikan bokazioak sortzeko ekimenetan hartu izana, edo bere lan ibilbidearen aniztasuna eta motivazioa eta etorkizunerako proiekzioa. Noski, erreferentea sortzea aldera, Anek saria jaso zuen, momentu hartan prentxan oihartzuna eduki zuen, gure gizarteak ezagutza izan dezan, eta horrez gain, adibidez, kaixomundua.eus lehiaketaren sari banaketan, hitzaldi bat emango du, inguruko gaztetxoek ezagutu dezaten, beraiek antzekoa izan daiteken neska batek, esparru digitalean egiten duen ekarpena eta daukan proiektzioa zein mailakoa izan daiteken. Eta zue guztiok Ane hobeto ezagutu dezazuen, oraintxe bertan ikusiko duzue bideotxo bat. Besterik gabe, bideoakin utziko zaituztegu. Ikasten nuen gradu bikoitz bat, AD eta Ingenieritza Informatikoan, Deustuko Unibertsitatean. Eta, egia esan betianik izan dut grina hori gauza berria probatzeko, eta baita enpresa munduan pixkanak asartzeko. Gaur egun, customer engineer naiz, datuak eta adimen artifizialeko taldean, eta nire rola azkenean simple esan da gure bezeroei, bai sektore publikoari eta baita enpresa pribatuari laguntzea, beraien enpresak aurrera ateratzen edo beraien eguneroko erronka horiek soluzioa topatzen adimen artifizialekin eta datuen inguruko soluzioekin. Izugarrizko presioa da, gaina beti demostratu beharra beste gizon askok baino gehiago, orduan presio hori hor egon da, oraindik hor dago, eta askotan nabaritzen dut, oraindik gehiago demostratu behar dela, esateko ni naiz aditua eta nik dakit hemen zuei erakusteko aina. Nik uste gaur egun teknologiak dauzkera kriston aukerak eta teknologiakin handeula mundua kanbiatu, orduan, eukitzea superpoder hori iruditzen zait izugarria. Irabazteko aukera ez, baina egia da oso informatikari gutxi gaudela. Orduan, nik uste azkenan konparatzen matzea gizonekin oso gutxi geha, eta orduan egunerokotasunean ikusten dut. Dagonean ponentzia bat mutila daude, dagonean aditu bat hitz egiten honi buruz mutil bat dago. Enpresan, beti enpresa pilatetan beti mutila diet teknologia mailan, eta daudenak gehien bat. Orduan, nik uste hor kriston aukera daukulako baita sartzeko. Nire partetik, nire adibidea azaldu eta erakutsi ze hori, ze divertigera eta ze politia dan mundu hau, baina baita behar diet tokiak nun olako adibideak bisibilizatzeko. Orduan hori oso ondongo eritzake, gaur egun hasita, montatzen proiektuak, Gladys bezalakoak, erakusteko emakume asko gaudela hor sartuta, eta hori asko dagoela oraindik egiteko. Ai, ama, que fuerte, ¿no? Ai, que fuerte, ¿no? Ai, que emoción. Basariarekin nire etxean jarriko, Kristona, oso guai. Gaina Gladys oso pertsona importantea da. Nire familian kariño asko diogu. Oso presente egon dela Gladys pertsonaia nire etxean. Justo hiltzutenean nire guraso bertan zeuden, tudelan. Eta hori da, orduan betian nik kontatu diate Gladysen historia. Eta orduan, no sé. Hau dauke izena Gladys, dana konektatuta dago. Es muy guay. Y ya está, ¿no? ¡Qué emoción!
galderaren bat edo baldin badaukazue, ointxe da. Galdera bat daukat, Olatzerai. En castellano, si puedes. Comentabas que había aumentado el número de mujeres en el último año el 19%, ¿verdad? Y un poquito en los últimos años comentabas que era muy bajo el número de mujeres. O sea, coméntame un poquito. Bueno, diríamos que, como he comentado, ¿no? Hace 45 años esto era equilibrado, pero ha habido un cambio, un descenso de las mujeres y diríamos que a partir del año 2000 o un poco más nos ha costado mucho superar el 15% de mujeres matriculadas en la Facultad de Informática. Entonces, bueno, claro, esto es algo contra lo que estamos luchando, ¿no? Vamos a los colegios, invitamos a la gente a venir, ¿no? Pero creemos que es un problema no para la Facultad de Informática, sino para la sociedad y para las mujeres. Entonces, no sé qué más, o sea... ¿En qué sentido podría venir esto que comentabas antes? Bueno, he dicho... Yo creo que no hay un único factor y es algo que ocurre a nivel mundial, ¿no? Sí que ha habido un cambio de nombre y las ingenierías tradicionalmente, cuando hace 40 años había mujeres en informática, no había mujeres en ingeniería, ¿no? Había pocas mujeres en ingeniería. Entonces, ahí hubo un cambio de nombre, ¿no? Se cambió de licenciatura a ingeniería. Y ese puede ser un factor. Pero yo creo que otro factor importante es que se ha conocido la profesión a través de los medios, las películas y lo que hemos visto en las películas, desde luego, yo sé que no tiene nada que ver con la realidad porque he trabajado en informática, pero a toda aquella persona que desconozca el trabajo o el oficio, pues le puede resultar muy poco atractiva o no solo está dirigida a un estereotipo de persona que no, o sea, realmente muy limitado y realmente que nada tiene que ver con la realidad, ¿no? Entonces yo creo que son múltiples factores y no es algo local, es algo que ha ocurrido a nivel mundial. Si miras datos del mundo, o sea, no llegan al 20% las mujeres que trabajan en el ámbito digital. Siempre, o sea, teniendo en cuenta el trabajo relacionado con el ámbito digital, y si pasas ya a puestos de responsabilidad, todos estos números bajan, o sea, como a un 9%, ¿no? Entonces, creo que es algo que tenemos que trabajar desde muchos, ¿no? Desde muchos frentes, ¿no? E intentar, pues, cambiar nuestra imagen, visualizar que es un ámbito en el que tenemos cabida todas y hacer que las niñas puedan visualizarse trabajando en el ámbito digital. Beste galderarik edo? Listo, eskerrik asko.